Ze majoa diren irakasle hauek. Ze irakasle? Etorri diren berriak, ez aldituz ezagutzen? Ez. Betorri nirekin, aurkeztuko dizkitzu. Nola izena duzu eta nongoa zara? Maria dut izena eta berritxukoa naiz, baina ondarro bizi naiz. Gustatu altzezu ikastetxe hau? Bai, gustatu zait. Ezagutzen nuen lehendikan ere, orain dela 20 urte egon nintzen hemen ordezkapen bat egiten eta. Zein beste ikastetxeetan egon zara? Bueno, askoetan egon naiz, baina azkenengo urtea Ondarroan egiten eta aurreko 9 bat kurtso ikasturte edo Berriatun. Gustora altzobe zure ikasleekin? Bai, nahiko zitsuak dira eta gainera nahiko lasaiak. Nola izena duzu eta nongoa zara? Ane izena dut, Zarauzkoa naiz. Gustatu altzaizu ikastetxe hau? Bai, inpresiona daukat, gustora nago. Ikasle oso majoak eta irakasleak bai. Zein beste ikastetxetan egon zara? Pasa ditut Mordoska bat, Gipuzkoan batzuk eta Nafarroan beste batzuk, baina zerrenda luzia da. Eta honea etorri baino lehen Zizurkilen egon nintzen. Gustora altzaude zure ikasleekin? Bai, gutxi ezautu ditu, bandik demora gutxi daramat, baina gustora nago orokorrian, bai. Bandikan martxa hartzen egia, baina ondo. Nola izena duzu eta nongoa zara? Amaia izena daukat eta Elgoibarkoa naiz. Gustatu altzaizu ikastetxe hau? Bai, Zestoko ikastetxea oso politxa da. Zein beste ikastetxetan egon zara? Bueno, asko. Azkena Zumaian, baina bestela Bizkaian ibili naiz asko. Gustora altzobe zure ikasleekin eta zer lan egiten duzu? Bai, nire ikasleekin oso gustora nau eta nire lana da laguntzak ematea. Bizka zailtasuna dituzten umieri edo laguntza berezi bat behar duten umieri laguntza eman.